Bai, urrengo legealdiko, legealdireko langugor bataku, eta da, Bermio sozioekonomikoki indartu behar dugula. Garapen sozioekonomiko integrala behar dugu. Ez dugu behar turismoan edo tertziarizazioen bakarrik oinarrituteko ekonomia bat. Bermion langabezitaza uneko zazpitik gora dabil, eta ganera gaztien tartien egoera ondino kezkagarri zaue da. Arrantza gure herrizen motorra izan da. Arrantza eta itsasoari loturiko ekimen guztizek bideragarritasune bilatzeko geure laguntza osue izango dabe. Eta era berien baserrigintza eta nekazaritza ekologikoek bultzatuko doguz. Gure herrizen lehenengo sektorian langileen 10% ari die lanien. Eta balio erantzi gordine behituten badu 25%-ekoa da. Eta kontuten izan da, sektor honek bigarren eta hirugarren sektorietan zelan baldintzatzen dauzen, argi dau, honen lehenengo sektorien alde gogor lan egin behar dugule. Kontsumitzaile eta ekoizlee elkarrengana hurbiltzeko merkatu lokalak potentziatuko doguz, eta baita komertzializazio modu epe bai. Produktuen kalitatea sustatzeko politikak bultzatuko doguz. Eta arduen munduen Rioja existitzen dan moduen, kontserba munduen Bermio kalitatezko marka izatea lortu behar dugu. Euskal Herriko kontserba industria garrantzitsuen atariko bat Bermion daukagulako. Bertoko enpresei oztopoak jarri beharrien, bideragarritasunen lortzeko eta bizirik jarraitzeko bidiek erreztu egingo duguz. Eta ganera, enpresa ekimen barriak sustatu behar duguz. Merkataritza momentu gogorra pasatzen ari da. Momentu honetan, denda gehizau, sarratzen die zabaltzen diena baino. Gure herriko merkataritza indartzie oso garrantzitsue da, merkataritza bizize dalakon gure herrizentzat. Horregaitik, baliabidik jarriko duguz. Kudeak eta profesionalizatzeko laguntzak jarriko dugu, formakuntza jarriko dugu, aholkularitza zerbitzuak, kontsumitzaileen erosketa ohiturak edo komertzializazio moduak aztertu beharko dugu, berrikuntzak eta bar. Eta honez gain, gure herriak energia berriztagarrien ikerketa eta garapenean parte hartze aktibue izan behar dau. Energia alternatiboek bilatu behar dugu. Eta galdetzen dut, zergaitik mutrikun edar mintzan egiten diren apostuek aurrera duez eta Bermion ez dugu egingo. Horretan be, lan egingo dugu. Turismo ere arlo garrantzitsu beta gure herrizen garapenarako. Horregaitik, turismo berdie eta kulturala bultzatuko dugu. Eta makroproiektuen ordez, gure ondare kulturala berreskuratu eta esplotatu egingo dugu. Gure herriko kulturak bultzakada bat behar dau. Eta herritar guztiek kulturaren jabe eta parte izatie lortu behar dugu. Gure inguruen daukagusan altzor guztizek berreskuratu, aztertu eta eskurat jarriko dugu. Azken legealdi zen, aita guria, Jorge, Ortube, ondatzen itzi dabe, eta hau ezin da onartu. Eta gogoratuko zarie, Nestor Basterretxearen serie kosmogonikoen inaugurazioen zer gertatu zen. Udal gobernue esan agertu eta ganera, talde ezberdineri eskatu jaken parterik esartzeko. Hau da benetako ignorantzia eta inkultura. Bai, guk herrizentzako egingo dugu lan, alderdik herrizek alde batera utzi eta herriko talde kultural ezberdinekaz harremanak estutu eta elkarlanien ekimenak atarateko asmuedaku. Bilduk herritar guztien ongizatea bilatzen dau. Eta horretarako behar beharrezkoa da pertsonan garapena. Teknologian, zientzian, aurrera pausu handizek emondiez. Bai, pertsonen eta geure arteko erlazinuetan emon alda olako garapen edo aurrerakuntzarik. Gazterize izango da etorkizune, eta gazterize daukasan behar izan arkaz arduratu behar gara. Gaztien arteko kreatibidadie, iniziatibie eta autejo eskinue bultzatuko dugu. Ez dugu galdu behar iniziatibadun jenterik, eta kiroltaldietan be iniziatiban dize dau. Beraz, eurekin egongo gara eta ez dugu aukerari galduko gauzak antolatzeko. Kirola osasune da, aisialdize da eta herritarron harremanak indartzeko erabili behar dugu. PNV-ren programan ikusi dut, esaldi bet, eta dino, kirol jarduerei buruzko herritarren ardurak eta behar izanak ezagutu gura doguz. Eta galdetzen dut, azken lagurtietan honen osari eba,
Oraindik ez duzu ezagutzen zeintzuk diren beharrizanak. Azkenik, azpiegiturei dagokionez, herri honek atzerapen handiz bai emoten dau Soilueko tunel eta Saihesbide laster ikusiko dauzela. Gure eskariz da alik eta arinen mesedez eta bitxartien karretera konpondu, edozein egunetan istripu larriren bat egongo da Soiluen. Bidiekeaz jarraitute Bermeo eta Bakio bidezarra konpontzeko proiektue eskatu genuen, bai ez dau proiekturik. Bide barriz egitie, ekonomikoa bezala esan euskuen, bai ez dakigune da, benetan neurtu da ben ze impacto medioambiental dakon horrek, eta bidezarra nahita nahi ez konpondu egin behar dela. Azkenik, gure ustez, trenbidezarie modernizatu behar da. Garraio publikoe bultzatu behar da, bai ezin lehi gure trenbide oin 50 urte bezala euki. Eta Bilboko metruek emoten dauen zerbitzue hori da nahi dugune. Erosue eta frekuentziak handituz. Baina guztionetarako behar beharrezkoe da instituzioen arteko eztabaida antzuek alde batera itxi, alderdikerizek ez dozkue ezer aportatzen eta herri honek kudeak eta profesionalago bat merezi dago. Azken legealdiko beste akats nagusietariko bat, hau izan da, kudeak eta improvisatue izan dela. Eta hau ez dino nik irakurriko zenduen prentzan, datu ekonomiko aldizkariak, gestión desastrosa esaten dau Bermeoko udalagaitzik. Batez be, negoziatzen jakinez eta epaiketetan amaitu dabelako gai bategaz baino gehiagoaz. San Martineko etziek, langilerizegaz, enpresa ezberdinekaz, eta esaten dau baita, estudiz honek, todos estos pleitos pueden derivar gravosas consecuencias económicas al ayuntamiento. Urte gogorrak pasatuko duguz, bai aurrera egingo dugu, seguru. Hauteskunde honetan nazio bat eraikitzeko eta gure udaletik eredu sozial alternatibo bat garatzeko aurkezten gara. Eskandinavia eta Euskal Herrizen errenta per capita berdina daku. Bai, desberdintasun nagusi bet, errenta banaketa. Errenta per capita gu guztizon, biztanleri guztizon artien bananduko bagendu, 34.000 eurona tokatuko lekidazko. Hemen segurun hau baten batek hori baino gehiago irabaziko dauela, baina segurun hau emeko askok hori baino gehiago irabazten dauena. Beraz, eredu hau aldatzie, badakit, ez dala erresa, baina borondatiegaz eta danok batera lortuko dugu. 22en, datorren domekan, esaztu, zu ondanon konpromisue behar dugu, herri hau gobernateko zuotariko bakoitzaren konfiantza daukagula jakin behar dugu, eta espero dugu, balkatetza lortzie. Eskerrik asko, gora Bermeo, gora Bildu!